Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Ikusi balitza jaun andreok, bigarren kalea da hori, ikusi Konzello do Boiro Arousa itxasadarrean gaur Cabo da Cruze kantolatutako estropada. Aizea, atzo egun aizetsua izan genuen Bigoko itxasadarrean, gaur Arousan gara eta benetan aize haundia goizetik eta estropada ere muan lana izango dute arraulariek. Ipar-ipareki aldetik aizea oso indartxu, berrogeitik gorako ufadak ere izan dira duela minutu batzuk, eta horrek ikaragarrizko eragina izango du gaurko estropada honetan. Atzo garaipena hori jotarrentzat izan zen, gaur ikusiko dugu hemen zer gertatzen den San Miguel Ligari dagokion 11. jardunaldian. Ikusi bateak, muskulu tokia da hau, eta ikusi arrantzaleak lanean ere hor ari dira gaurko honetan. Eta jaun andreok, estropada berezia izango dugu inolako zalantzarik gabe gaurkoa. Boirok, herriak, udalak antolatutako 25. bandera dugu gainera. Ea zer dioen Ibon Gaztañazpi, gogoratu bien bitartean zailkapena, Hondarribiak 6 garaipen 112 puntu, Urdaibaik 2 bandera 100 puntu, gero hori jo, bi garaipenekin, atzokoa bigarrena, San Juan, laugarren, Kaiku, Tiran, Cabo, San Pedro, erdian, eta Astillero, Zierbena, Portu eta San Bertolomeu zailkapeneko azken tokitan, baina San Bertolomeukoek atzo 2 puntu jantzizkioten Portugaleteri eta Morales gainezka ditugu. Eguerdion Ibon. Baita zurere, Mikel. Zer diozu ba? Hemen patroien zelkapena Irakoitz Etxeberri aurrean, Asier Zurinaga bigarren, gero Pasaitarrak Ormazabal eta Emika Perez San Juan darrak. Aizea atzo, gaur itxasadarra aldatu, Bigotik Arousa aldera etorri gara, eta aizea, bera ez, aizea gora. Eta aizea gora. Atzo esan genuen agurtzerakoan toki hau bereziki aizetzua dela, ona etortzen garen bakoitzean, ia beti, horrelako aizea handiak izaten ditugula, eta pentsa, gaur, berrogei eta bost kilometro orduko aizea boladak zer den, erabat baldintzatuko du honek estropada, eta lehenbizi izan beharrekoa, aizea, gaur ere, joaneko luzeetan alde izango dutela, eta itzultzerakoan aurka. Ia hemen aizea ikaragarria izan genuen, baino kontrako norabidean, lehenbiziko luzean aizearen kontra joan behar izaten zuten, asko aldatu zen, eta gero ba jende askok kale zozketaren zera hori, ezta, kezka hori. Jendeak hemen bertakoek lehenbiziko kalea ez dute gehiegi maite, baina gaurko haizeak eta ikusita nik izango nuke gehienek laugarren kalearen beldurra zutela gaur ere. Eta laugarren kaletik joango direnek ba ez dutela aurpegi onagarri kalearen berri izan duten. Bueno, balen txandari dagokionez, Cabo da Cruz lehen kaleti joango da, San Bertolomeu bigarretik, irugarrenetik Astillero, laugarrenetik Portugalete. Bigarren txandan lehen kaletik Tiran, bigarrenetik Kaiku, irugarrenetik Zierbena, laugarrenetik San Pedro. Eta ohorezko txandan lehenengotik San Juan, bigarrenetik Urdaibai, irugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Orio. Eta ea, epailen agindutara kokatzen ari dira, eta Astillero pixka bat atzeratuta, eta oraintxe ari da hurbiltzen Astillero, hirugarren kaletik arituko den ontzia. Atzo esan genuen oso garrantzitsua zela San Bertolomeu eta Portugaleteren arteko burruka hori, kirol leia hori, automatikoki ez jesteko, 12. postua saiesteko eta gutxienez playoffean parte hartzeko eskubidea izateko. Alegin horretan, buru belarri denak, San Bertolomeu eta Portugalete, eta aipagarria, San Bertolomeuk atzo, 2 puntu jantzizkiola Portugaleteri, orain, Portugaletek 19 ditu, San Bertolomeuk 13, eta Galiziarrek auspoa eta indarra ere hartu dute atzokoarekin. Zalantzarik gabe, eta gaur lortuko balute bizkaitarrei beste puntu bat batea, ba nik uste dut, 12. postu hori saiesteko borroka, bizi-bizi jarriko litzaigu gela, Mikel? Alaxe da. Ontzeiak ari dira prestatzen, Cabo lehen txandan gaur, ez da oizkoa, maila honeko kuadrilla delako, baina atzo ez zuten asmatu eta horrela dira. Bandera txuria erne, epaileek. Bai, baina begira nola dagoen Cabo. Ez dago prest, ez dago prest, jokoz kanpo harrapatuko dute. Erne, ba, ara ba. Halo, aizeekin da, behar den bezala enfilatu gabe, Cabo behintza. Hor dira, jaun andreo. 10. segundua bete da. Momentuz gora bera berezirik ez.
amazazpi emeretzi kilometroko abiadura izeak, hogei garren segundua bete da, irtera balekoa da, ea ba. Eta, Mikel, esan beharko genuke hemen ere, ondoko itxasoak ia ez duela eraginik. Barru-barruan gaudela itxasadarraren barreko aldean eta ez dela antzematen gaurra izango dugu. Maria Goian, itxasgora duela amar minutu izan dugu. Gadagoneko buelta hartuta. Hori da. Kabo jadanik tartetxoa lortuta, segundu bat Portugaleteri, Astillero eta San Bartolomeu bi segunduko atzerapenarekin. Eta oraintxe 20 kilometrotik gorako haize kolpetxo bat. Eta hemen Kabo. Kabo hori da okionez, Ibon, lau aldaketa gaurkoan. Hori da, Gustavo Vázquez normalki ez du aldaketa askorik egiten, eta nik uste dut azte buru honetan, nabarmen, estropada hau gorriz markatu dutela, eta lau aldaketa egin ditu. Estriborrean Daniel Torrado eta Ramon Blanco lanerako, eta baborrean, berriz, Iago Dávila eta Cristian Lainu. Eta San Bartolomeuren aurkezpena ere hementxe, bi aldaketa egin ditu eta ontzi erdian gainera biak Enrique Lopezek. Hirugarren tostan, baborrean Marcos Gomez eta Jose Poubeta sartu ditu estriborrean eta Miguel Brañas utzi du lehorrean. Kabok hiru segundu ontzi badiadanik Astillero eta Portugaleteri eta San Bartolomeu asko sufritzen bost segunduko atzerapenarekin. Kira garritu sufritzen, irtera honetan. Horta Astillero, San Jose Amabos garrenari dagokionez, Dani Perez entenatzaile galiziarrak, sei aldaketa eta tartean patroia Iban Gomez kokatu du gaur eta atxeden eman dio Jonathan Castanedori. Bai, eta celebrea edo gutxitan ikusten dena, aurreko boskote aldatu dela. Oso osorik, hori, bueno, nahiko harri-garria da, bakarre bat mantentzea izaten da normalena, aurrea ere zaindu behar delako eta gaur zatea dago, David Perez, Distal, Miramon, Sentiez eta San Fontziratu dituz Perezen. Eta hemen Portugalete, jarrilera, Angel Gomez prestatzaile, gaur ere lurruri barren, patroi lanetan, fitxatu berria bera, eta entenatzaileak bere burua gaur ordezko entostan utzi du. Hori da, aurreneko aldiz, aurtengo San Miguel ligan, hiru aldaketa bakarrik, esan behar dut egin dituela, baino, tost aldaketa ikeragarriak, bat, biru, ia zazpit tost aldaketa egin ditu, Andoni García berriro ere baborrera, eta horrek izan nahi du, ba, bueno, zerbaiten bila ari dela jarrilerako entrenatzaile. Hirugarren minutura ez gara heldu, ikusten duzua haizea gora beratxua, aldakorra, hor markatzen duena baino desiente gehiago gu gauden tokian, irteran dalmugan, baina egia da duela ba, ordu bete, ba, indartxua guazela haizea zalantzarika. Hori da, etorri garenean ona goizeko bederatziak ingurren petxa, goita marko horapioko haizea zebilen hemen, eta jetxi bada ere gehiagi ez da jetxi, iragarpenaren arabera haizeak lasaitzera ingo du, baina hor ikusi besterik ez dago, horko urbi hurriak eta horko zurrupeleak. Eta tarte ikaragarriak. Kabo Castiller hori bost, Porturi zei, San Bartolomeu amarrera, gaur asira-asiratik oso larri Enrique Lopezen taldea, San Bartolomeu. Eta honek, lurruri barrenen mutileak suspertuko alditu. Atzo pentsatzen du nik urteko egurrik handiena, jasotetik datoz, eta Portuk behar du. Bost puntu hori Portuk behar du. Hemen daba, Kabokoen ontzia. Berehala, laugarren minutuan izango dira. Eta 165 metro besterik ez. Balizak hortxe bera, zurbil. Lehen ziaboga prestatzen jadanik. Eta tartea handia lortu dute. Etxekoek, boirokoek. Eta zale asko, herri honetan badago zaletasuna eta gaur aipatzekoa da jendetza bildu dela estropada bertati bertara jarraitzeko. Ea ba. Eta gaikera garri polita, zazpi segundu Astillero bati, luze bakarrean. Eta hogeita mazazpi palan, Kabo eta Ramonen ikera garri garri. Hor da Kabo, errenta undiarekin, lau eta hogeita amalau. Zerbait gehiago beharko dute Ibon. Bigarren luzean. Bai. Ba, larri, atzo ere, minutuaren gora, bera, Hori da. Astillero entzat. Atzo ere, berrogeita mao segundu gehiago bataz beste behar zuten. Lau eta berrogeita bat, lau eta berrogeita lau Portugaletek, lau eta berrogeita zazpi San Bartolomeu. San Bartolomeu, ziago gairekia, atera bintza, zabaletik atera da, eta nik uste dut, orain, lehenbiziko kaleak hemen ikusten da, baina gira, nola gotzen duen, aizeak, garbi. Eta beltzune gehiago, eta ize gehiago, laugarren kale hartan ikusten da.
Eta gero hemen, gugo bentoki honetan, hemen dago barra bat badago, eta horrek babestu dezake, ba, lehenbiziko eta bigarren kaleak babestu ditzake. San Bertolameu oso urruti. Orain bueltan, oraindik segundu gehiago galtzen ari dira. Hor da errepikapena, baina orain, haizearen aurka, San Bertolameu asko ari da sufritzen. Haizea gora, 16-18 kilometro, Cabo Castiller hori 7, Porturi 8, San Bertolameu 15ra. Hori zaplastekoa. Eta Cabo, bali izan zuen, ventaja ia bera, segundu bat gehiago. Galizia gara jaun Andreo, Galiziako ligari dagokionez, asteburu honetan, estropada garrantzitsuena, Teresa Herrera jokoan. Orzanen, Riazor inguruan, Koruñan, eta atzo, Galiziko bigarren mailan, ari den Mekos izan zen guztien artean azkarrena, eta hau benetan albiste handia da. Amegrobek lehenengo zezpaitzuen estropada bat irabazi. Amegrobe irugarrena izan zen, Mugardozen atzetik, Mekos, Mugardoz, Amegrobe, orain, ontzi hauentzat aurkari izan daitezkenak playoffean, batipat momentuz Portugalete dago hor kokaturik, eta Euskal Herrian badakizue, Getaria seguru izango dela hor duen errenta handiarekin eta Ondarroa eta Zubaiaren artean dagoela hor burruka, ikaragarria, ba, hoien aurkariak Galiziako indartsuenak momentuz Amegrobe eta Mugardoz, baina Euskal Herrian eta, bueno, Kantauriako ontzien artean bezala kae ligan, hemen ere Galiziako ligan, Mugardoz bigarrena 44rekin da Ares ere, hirugarren 44rekin, bigarren postu hori ez dago erabakita. Ikusten duzue, haizea, hor ematen du txoroa dela, baina egia zan, guk, ipar-ipar ekialdeko haizea, aldaketari gabe antzematen dugu gure balizen parean, irtera eta helmugako balizen parean. Hemen segurazki gu edoen tokenetan zuzena gojotzen ditu, baina hor, zabalun horretan, haizea brankaz eta pixkat estiru horra murati izartzen zaie. Eta Cabo, orain bigarren luze honetan, ba, bentaja zabaldu zinik bezala, eh? Ba, aruntz bai, 7 segundoko errenta lortu du, eta orain, 3 minutuan, segundo bakarra. Horrek esan nahi du, ba, 3. da 4. kaletik momentuz, ondo da dozen. Hobeto ari dira, eta datua hor da, Portugalete bera ere, eh? Portugalete, Cabok Portugaleteri ziabogan 9, eta orain 9 baita ere. Hori esek. Hemengoek, lehen ere aurkezpenean izan dugu, hemengo jendeak lehenbiziko kalea, ez duela Maite Txirango arraunlari preixo do kanpo, gaurko izan bitz, eta, bueno, lehenbiziko kalea eta lehenbiziko kalea, ez, lehenbiziko kalea hemen, etzaigu gustatzen, ez dugu Maite, horrela ziren. Eta auskalduno berriz, laugarrena zaizu nahian, auskalo. Bate daki bai. Cabo hasirati joan da, tartea zabaldu du orain, 10-11, Portu 13, San Bertolameu, egoerari buelta eman ezinik. Bigarren kale horretatik Enrique Lopezek prestatutako mutilak. Atzo posik ziren ba, herrian, klubeko ordezkariak eta puntu pare bat janda Portugaleteri, baina gaur aterka ontzia, San Bertolameukoen ontzi hori, ez da bilondo, oso urruti. Begira, eta orain Cabok, orain hemen babesunean sartu denean, oan segituan, segundu atera dizki. Bai Astelen hori eta bai Portugaleteri. Hau xe du bere momentua, hori da. Barra honek ematen dion babesa aprobetxatuz, lehenbiziko kaleari. Nabarro nahermen, eh? Eta beste da, Mikel, Portu Astelen hori ikin datorrela. Hor dator, hor dator. Atzo galdutako bi puntu horiek errekuperatu nahi, zalantzari gabe, Meirakoei hori gaur oparitzea, seguru erabaki horra litzatekela euskaldunen alde, kasu horretan. Eta atzo jarrilera seguru etzula, bere biziko, estropadarik egin, seguru, baina bai kale txarra zela atzo laugarren. Hain nabarmen, oso gutxitan izaten da, kale bat hain txarra. Hemen dator, garbi-garbi aurretik etxeko trainerua zalen txalo artean. Cabo da Cruz, lan erditan aurretik. Zabaletik sartu, haizeak botatzeko, eta horrein abantzea. Aitzakirik gabekoa, 10-0 bat lan erdita. Astillerok, ba, ia ontzi bateko errenta, Porturen aurretik.
Astillerok 10-14. Portugaletek 10-18. Eta Samertolameu orain 10-25eko kronoa lan erditan. Kabok Astillerori 12, Portugaleteri 16, Samertolameuri 23. Eta maniobra egin eta gero hirugarren luzearen hasieran Cabo Castillerori 13, Porturi 17 eta San Bertolameuri 24. Segundu bana hiru aurkariei. Eta euskaldunon ikuspegitik Mikel, gaur Portuk ezin du utzi egin. Estropada era eran jarri zaio. Meirarekin duen borroka horri begira 7 segunduko abantaila badu eta hori gaur galtzea barka ezin litzateke. Aldaketak egin da orain aprobetxatu behar dute egoera hau. Bestela zuloan sartu daitezke eta puntu hauek bukaeran, liga bukaeran oso erabakigarriak izango dira. Gogoratu, atzo ere aipatu genuen, arraun elkarte hauentzat, asteburu bukatu eta gero beste 6 estropada izango direla. Eta hor erabakiko dela zein doan matematikoki bera eta zeinek bukatuko duen 11. Eta playoffa jokatu behar izango duen. Zarautzen urrengo asteburuan, Zarauzko Ikurriña, bi jardunalditara larun bat eta igandean, 22 Hondarribian, 23 Portugaleten, 29 Bilbon, 30 Zierbenan. Gero, Donostiako banderaren zate 15 eguneko eteraldia, eta Zamien Ligako azken bi estropadak Bermeon, eta Portugaleten, El Corte Inglés banderarekin amaituko baita urten ere, San Miguel Ligaren 13. Edizioa. 36 paladan, Astillero. Astilleroren inguruan izan, akaso, ustalean, maila maitza egintzat, hobeagoak lortu zituen, eta hor, bueno, ibili zen nik uste dut, hor ez dutu zuela, azelera galioa, eta orain lazaitu denean, ba, bueno, beste orain beste helburu batzuk, badaki zelkapenean gora egite haientzat ezinezkoa dela, 8. San Pedro, 67 punturekin da, Astillerok 49, honek orain, ba, ontzia prestatu, ea Donostiako banderan, hor zazpionen artean sartzen den zelkatze zaion. Hori da, helburuak urtekoak beteak ditu, mailari ondo eustea, Kantabriako txapelketa irabazi du, eta orain beste Dani Perez, ustailean ez bezala, mutilek askoz errotazio gehiago egiten ari da hori. Eta Portugaleteri Astillerok lan erditan 4 segundu, orain 5. Eta Portugalete 21 eta San Bertolameu 28. Eta bi ontzien artean, bigarren ziabogan 7 segundu, eta orain ere bai. Hori da, abiadura berrinean doaz. Eta bi emitartean Kabok errentan dituz, eta begira zeinen garbiari diren, arraunak ateratzen, Den ere fijatu gara. Zeinen garbi gaurko aize olatu honekin eta oso erraz izaten da, pala hor trabezka ustea, zeinen garbi bukatzen duen. Eta gaur bestea, Mikel, askotan bile galtzak aipatzen ditugu itsasoan, baino aize honek, eta horrela, kostautik eta jotzen duenean, patroiak pixka bat baborrera edo estriborre eramateko, ez da eserre behar. Patroiak ere oso argi ibili behar dute gaurkoan. Ez dago erosoa, lanerako. Kaskarra oso, Horrek guztien diren atzo arkumeak aipatzen genituen, arrantzaleek katxoia deitzen diote, eta eguraldi oso petra da. Ara joan, ondo joango dira, baina hirugarren buelta hartu eta aize hori kontra gartzen denean ikiragarri kostatzen. San Bertolameu berriro sufritzen, Minutu erdira orain, Portuk tartea zabaltzea lortu du, segundu pare bat sartu dizki orain. Luze honetan, azken metroietan, Bueno, Kabok urbildu baliza, 250 metro besterik ez. Egurrezko, espatiako arrauna, egurrezko daramate. Gehienek, gaur egun fibrazko erabiltzen dute. Patroiak begira, patroiak berriz iadanak, nik uste dut inorkeztuela burrezkorik eramaten, gaur egun, baino badira, oraindik zenbait aurrekalari, zenbait pikeiro, kasu honetan, ba egurrezkoarekin eta jarraitzen dutenak. Postuak oso finkatuta eta badoaz, bizkor, bizkor, oraintxe maniobrari ekingo dio Cabo da Cruz. Portuk beste bat, San Bertolameu. Segundu bat, sartu dira. Hortxe ditugu, Kauboko gorriak. Amalau eta berrogeita emezortzi, Kauboko entzat. Eta Astillerok ere Portugalet hortxe gainean dara, Bai, baina errenta, ba, polita du. Bai, bai, bai.
Gaur Portugalete beste arpegi bat erakusten ari da. Astillerok 15 eta 17ko denbora. Zabaletik, Portugaletik Zabaletik. Portugaletek 15 eta 23. Eta Samer Tolameu 32 segundura. 15 eta 31 Meirako entzat. Ba gaur puntu bat gutxienez errekuperatuko du Portugaletek Samer Tolameukoen aurretik. Agira, kontrolia bulta eman, eta segudituan norabide egonkiaren bila. Eta orain ea, nolako norabidea hartzen duten patroiek. Haizea gora, berriro. Hemezortzi emeretzi da igo da. Ikusten da, zaleen banderak eta. Eta nire iruditzen zait, haizea gero eta trabesago jotzen ari dira. Lehen iparreki aldeti bezala, eki puntua. Orain, gero eta hundia guadula. Elmugan bai. Hori da. Nik uste dut hau. Ona lehenbiziko kalearen zadela. Modu honetara, babes gehiago duki dezakelako. Bukarako metroietan zalantzari gara. Hor lehen hona barmena izan da, bigarren luzean, hemen babes unera sartu denean, horrarea gotu egindu nabarmen, horioko taldeak bentaja. Portuko beste bat Samer Tolameu. Baina behitu, orain 18 segundu, Astiller hori Ziabogan 19, Portu eta Samer Tolameuren artekoa bai. Hori gora, taizea orain, 33:40 ere bai. Ufada, eh? Iparraldetik orain garbi. Horrek arraunlariei, batez ere kontrakoan, ikeragarri eskolanak ematen dizkie, bai arrauna pasatzerakoan, eta bestetik, urrengo palaren bila joateakoan, bai, pala izaren kontra eramatea, uretatik kanpo, eh? Asko kostatzen da. Eta hor askok, rapaleatu egiten dute. Oso finkatu ere ditugu postuak. Ez dirudi Astillero kolokan jarriko duenik Portugalete. Irudi hau, segun eta nondik hartua dagoen, badirudi momentu batez horiak urdinen aurretik ere badoa zela. Baina hor da GPS-an markatzen digun datoa. Eta kabo nagusi. Kabo orain erlojupeko lanean, etxeko estropada du, 25. Urteurrena, hemen bandera antolatzen hasi zirenetik, eta nahi izango dute ba, zelkapenean toki itxuroso baten jabe izatea. Hori da, besteak beste, tiran bostura dute. Eta hori da, tiran egin duten lehia horretan, ba, terreno pixka bat errekuperatzen. Hiru puntu sartu zizkion, kabori, tiran 6. Kabo 9. Taneko dute. Begira Meirak, nore egin duen. Nabarmen, babesaren bila, Mikel Lopezen taldeak ba estriborrera torri da. Eta Portugalete hortxe da bil, eh? 4:05. Hemen kaboko gorriak. Alfonso Díazen agindutara. Haize kolpea berriro, ananemometroa goian. Hor... Gezia dantzan dugu, gehien bat orain elmugan, ekialdetik, iparrekialdetik. Hori da, geziek markatzen duten, estriborra mura esaten zaio horri, hortik nik usten dut, sartzen zaila. Astillero, San Jose 15. Hor begibizta. Eta mazazpipalan, haize honek duen beste eragozpen bat izaten da, azken txamparako edo jotzeko, erritmoa sarritzeko ere, eragozpen gehiago izaten dela, eta erritmoa sarritzeko igotzeko, barduan ez dago. Mendator kabo! Mozago egin behar dute. Portugalete pixka bat urbildu da. Portugalete kalea mantendu. Eusten, bai. Laugarren kaletik. Astillero... Astillero bigarren gora edo, hori da. Estriborrera bai. Eta, izan dezago, Portugaletek bere kalea mantendu, eta segundu bat jantzen dira, Astillero. Hor Astilleroko patroi gaztea, Iban Gomez. Hiru segundura ere jarri da, une batean Portugaletek. Ea ba, Cabo badator aurretik. Cabo da Cruz. Zaleak hemen dena bultzaka. Gozik dira,
herritarrak hemen etxekoek egindako denboraldiarekin. Cabo da Cruz. Hortxe da Garbi. Bai, Cabo. 20 eta 27. Eta Astillero keutxiko dio bai, baina... Arrokeriari gabe. Hori da. Herrua pasatxo. Ontzitxo bat. Herrua pasatxo. Ondo portu balete, eh? Bai, bueltako bidaia etxera lasaiago egingo dute. Bai, orain Astillero. 20 eta 50. Laugarren kaletik, portu. Portugaleterentzat 20 eta 45. Eta hemen da San Bertolameu. Bai, 43 segunduko atzerapenarekin, 21 minutu eta 10 segundo. Ez da pozik izango Enrique López. Ez da gutxe horik ere. Eta azkeneko estropadetan ez bezala, gaur hasiera hasieratik geratu da gainera San Bertolameu atzera. Azkena egin duenean ere, ikusi izan dugu 10 minutuan da, hortxe, lehian gaur hasieratik atzera. Eta begira, atzoko gozoa zertan bihurtu den. Bueno, asteburuan puntu bat jandiote. Gauzak oraindik noski bitxan da falta dira, baina... 7 puntu. Hori da, logikak hori agintzen du, ez? 6 estropada falta. Kabok beraz, erreferentzia markatu du. 20 eta 27, garaipena lehen txandan. Iragarkiak orain eta gero bigarren txandan, Arousa itxasadarrean hemen. Boiroko bandera joko aldelarik, lehen kaletik tiran, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik San Pedro. Agur bero bat berriro, ikusentzuleok Galiziatik Arousa itxasadarrean gaur Boiroko 25. bandera jokoan. Eta etxeko traineruak lortu du denborarik onena lehenengo txandan. Cabo da Cruzek hain zuzen ere, 20:27.47. Orain bigarren txandan lehen kaletik tiran, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik San Pedro. Eta ontziak ari dira epaileen agindutara kokatzen. Eta gure artean hemen komentatzen ari ginen nolako aldaketa San Bertolameuk atzoko egunetik gaurkora. Enrique Lopezek bi aldaketa egin ditu, baina hor zerbait gehiago ere hori da antzeman dugu. Eta nik uste dute askotan kuadrilla haulek, bai, ba, atzo estropada berandu gatu zen, gaur goizo hasi errekuperatzeko denbora horiek eta ba, kuadrilla haulek, logikoa den moduan, ba, gehiago eragiten die kuadrilla horiei. Eta kaso hortik etorri daiteke azalpena. Ba, 7 puntuko altxorrarekin ekingo dio urrengo asteburuko lanari Portugaletek 11. tokian, play-offeko postuan. Eta San Bertolameuk 13 bakarri ditu. Orain artean gaur ikusiko dugu nola gelditzen, baina normalean bakarrarekin 14rekin bukatuko du. Eta Portugaletek ba 7 gehiago izango ditu normalean. 21 bitxan dauetan zerbait harrigarria gertatzen ez badabitza. Epaileak erne, laister ontziak zuzentzen hasteko Ibon. Bai, ikusiak ikusten dugu. Eta hor iruditan ikusten dugu San Pedro, aurten balizakin ikeragarri zelebre dabil. Lehenbizikotik edo laugarrengotik jokatu ditu estropada batez beste guztiak. Atzore laugarrengotik zen. Bandera txurila. Erne ba. Bandera gorria goian. Bai! Frentxe. Hor dira beraz, lanean, bigarren txandako trainerua. Kaiku bizi-bizi, eh? Momentuz GPS-ak ez du diferentziarik adierazten, eta bai, haizearen indarra, anemometroak, 19 kilometro, 20 ere bai orain, bigarren txandaren hasieran eta haize hori alde dute. Kaiku jadanik branka aurretik sartuta, segundutxo bat tiran eta San Pedrori eta Zierbenari 2 minutu erdiko lanean, Ibon. Zer den hori, eh? Minutu erdian 2 segundu sartzea ikeragarria da. Horrek esan nahi du beste, garrotea handiagoa dagoela. Eta gaur izan dezagun,
treneru lehenbiziko txampa hau ba, luzatu egingo dutela eta berroi palatik jetxiko dira lehenbiziko luzu honetan, baino gehiegi ez. Tirango kuadrilla, Ibon, sei aldaketa egin ditu Jose Angel Cambadosek entrenatzaileak eta bere burua Portugaleteko entrenatzaileak bezala kanpoan kokatu. Hori da gehienetan barruan izaten da Cambados eta gaur ba bueno ba horrean hiru aldaketa egin ditu Jose Maria Perez, Cabaleiro eta Luzquiños lanerako aurrekalaria ere iazte bukarero bezala aldatu du. Canosa da gaur barruan eta Hermelo lehorrean eta ez horrean Kevin González eta Roberto Costas. Hemen Kaiku eta Kortak eta Lakak bi aldaketa eta gaur ere gentza zubiri falta da eta badakigu zergaitik Ibon. Hori da, bueno, Kaikuren inguruan albiste nik uste dut garrantzitsu bat gentza zubiri. Bosgarren toza ez zirugaren ibiltzen den mutil ia beti titularra, ba, sorbaldeko mina du eta lehorrean utzi du eta aldaketak gaur bi aldaketa Baborrean, Palacios eta Diego Hermolanean dira eta Fernando Ruiz eta Miguel Hernando lehorrean. Hemen zierbena Zuntzunegiren taldea Carpintero mantendu du eta Iker Jimeno Galiziara etorri eta estropadari gabe bueltatuko da bere etxera Kantauriera. Hori da, eta ez du lehenbiziko gazte bukaera, Jimeno estropadetan gazte buruan estropadari gabe usten duena. Zuntzunegik gaur ere espaldatik jokatuko dio estropa, Alvaro Gallego sartu du bosgarren toztan eta Andoni Busan aurrekalaria atzotzen jokatu gaur lanean da eta hausia izango du azkeneko estropa da, ba, estatu batuetara dijoalako. Lanera. Ez dezala jendea pentsa oporretara doala. Eta San Pedro hori dagokionez, lau aldaketa. Hori da, eta beste beste, Aitor Baldabera, bagaur lehorrean geratu da, atzo barruan zen. Haren lekuan, Juan Ignacio Rodríguez hirugarren tostan sartu da, Loizek, Inigo Loizek tosta saldatu du gaur, eta Aitz Ortiz, Errota eta Mikel Ramiales ere, gaur hortxe ditugu, Libiaren tozetan. Irtera ona gaur ere San Pedro. Bai, Kaiku aurreti da, eta konparaketan, Ibon, Kaiku kabo baino segundu bat bizkorrago. Bueno. Ba... Eta begira beste datu bat, bekaldean, Zierbena Portugalete baino segundu bat motelago. Zierbena egia esan sufritzen ari da luze honetan, eh? Asko. Oso atzean geratu da Zierbena. Lehen nioen San Pedro, atzo uste dut, ez da polita egin zuela, lagoren kalde hartatik, ba oso duina eta ondo definitu zuen. Gaur ere San Pedro, hortzak ez dutu, talanien ari da, bien bitartean horrezko txandako ontzinakor, egurrean, seria gora eta seria bera. Eta beste abek minutu baten hortz izango dira, minutu azpitik. Eta lehen esan dugun moduan, normalean baino, erritmoa ia altuak, bueno. Kaiku bera horita hemen sortzeko lan, kanpora. Eta tiran, espero baino flojoxeago, gaurko honetan behar bada, ez? Oso gondo galduta, Kaikurekin, San Pedrorekin bi. Zei aldak, begira bira aurrekalaria gaur zer egin du? Ah, bai, arraun aldatu. Jori Zorbegozo San Pedroko aurrekalariak, ba horretik ez triborrera aldaketa, ziago aurretik egitea komeni. Kiro lehen balien arraunean hazi, zontziak abiadurarik ez galtzen. Hortatu zontziak, ja, kamera hori ez dago, zuzen lerroan kokatuta. Maniobra zaila patroientzat, eh? Bai. Aizak asko otirako dien. Zaboren denbora lau eta hogeita malaukoa izan da. Kaikuk ere bai, lau eta hogeita malau. Horain atera zini begira. San Pedrok lau eta hogeita masei, Tiranek lau eta hogeita emeretzi. Etan zierbana, zierbenak lau eta berrogeita zei, baizu. Portugaletek baino bi gehiago. Beraz, Portugalete zierbena San Bertolameu hor bekaldean, hau albiste ona, jarrilerako mutilentzat. Baina hiru luze falta dira. Hori da, segurazki, bueno, ba, izebolarak lehenbizikoan fuerteago joko zuen. Eta hor, ziago getan ere ustez nahar mentzekoa, azelanak laguntziek gero balizatik ateratzeko. Aiziak tira egiten die, eta utzia zuzentzeko eta patroiak eta arraunlariak lan asko izaten dituzte. Eta orain, zeharo txipa aldatu, arraunketa ere aldatu egin beharko dute, erremedio hori gabe, motzago, egin beharko dute arraunean, aiziak bete-bete kontra joko dituen. San Pedro bizagun dura, eh? Bai. Eta tiran galtzen. Tiran galtzen bederatzira iadanik,
bost segunduko atzerapenarekin zen maniobranda, orain beste lau galdu ditu, Zierbenak amabiko galera zuen, da orain amalau. Aizearen aurka, kaskarren moldatzen ari dena txanda honetan, tiranda orain duze honen aziera. Eta begira aizea, 45, Ibon. Bai, bai, hori kera garrizko aizea dago. San Pedro, 35 pala aterrian, kanpora baino, ia hiru pala gutxiago dan. Erremedio hori gabe, batera egin edo bestera egin, arraunketa eta luzerak eta asko aldatzen dira. Mila mutilak gutxiago joaten dira. Eta noiz helduko ufada indartxu horiek eta horrein, kalte gehien horrein txe izango dute. Atzo bukaeran ere esan genuen, bat azbestekoa bai, baina hor gakoetako bat izaten da, aize ufada, aize boladak. Alde edo kontra, noiz heltzen dizun, ez dago zerikusirik, eta segunduak hor joaten dira. Begira, konparaketan, Kaiku eta Kaboren artean segundu triste bat, besterik ez. Eta Portugalete, ba, Zierbena baino 6-7 segundu bizkorrago, eta Tiranen denboratan, iaia. Ara, nola aldatu diren gauza jarrilerako entzategun batetik bestera. Zerbait behartzuten. Portugaletek, batetik, Samertola Meuri aurre hartzea, hori behartzuten, eta horako zerbait gehiago erantxia, eroriko balitzea. Bueno, eta hemen Kaiku lalean, eta ikusentzulei, ba, guz gara iztilu zaleak, baina informazio guztia batea gure egin beharra da, eta esan behar dugu, atzo, dirabira, zatarrak, izan zirela kaian, estropada bukatu eta gero, eta Kaiku eta Urdaibaikoak izan ziren latartean, eta Josun Eskorta bero-bero, eta hitz gogor batzuk esan, bermeotarrek entzun, zua piztu zen, eta kolpe batzuk ere bai, zaplasteko batzuk ere bai, zalen artean, eta gora bera. Eta bakarren bat, bekaina irikita ere, joan zen. Oso tristea, orantxe tristea ite esan duzu, segundo bat, Kabo eta Kaikuren artean, baina atzoko negargarria izan zen. Ba hori gertatu zen, eta ea ez duen beste ondori horik izaten denboraldiaren azken fase honetan, oraindik irailaren hiruaren asteburua urruti dagoetan. Normalean orain abuztuan hasten da hemen giroa pipertzen eta perotzen, eta aurten ere larri bilik. Kaikuk, orain 3-4 segundo atera dizkio San Pedrori. Tartea badoa. Perez, kuadrilea indartxuek, eurain, nekea pilatu ala, estropadak aurrera egiten duen neurrian, orain puzkatu behar dut. Eta Zierbena, modu harrigarrian geratu da, hirugarren kaletik, eta alde nantziz, San Pedro laugarren horretatik, ba, horari da. Tartea lortu du, zabaldu du orain Kaikuk, baina... Eta martxa honetan, Portugaletek, egin godu Zierbena, horre, atzetik usteko artea, Momentuz behintzat bai, eta Kaiku konparaketan aurreko txandako garailearekin, kaurekin, ba, 5-6 segundu bizkorrago dator orain. Kortak prestatutako kuadri. Eta orain txari da, San Pedro hori tartea zabaltzen, dagoeneko 7 segundu, 8 orain, eta atzo esan genuena, eguna izetxu hauetan, bandera ze txandetan, egongo den ez da jakiten. Bate daki. Ez da jakiten. Oita mazik palaterdian Kaiku. Serio lanean, bizkaitarra ontziko mutila. Eta hemen San Pedro. Oso sendo, hauek ere. Horra zurinaga, buka ere arte ez dio, euskarria bisurik emango. Amar 0 bat, Kabok lan erditan markaturiko referentzia. Horain, Oskar Gomezek ere zartu du. Oskar Gomez aipatuta ze palada gutxi galtzen dituen gizonok. 49:47 Kaikuren denbora. Anda San Pedro. 10:07 Tiran ez du apartean eta... Tiranek 10:12 5 segundu bien artean. Gero Astillero legoke, Astillero 10:14 markatu du. Orain Zierbena. Eta Zierbena Porturen atzetik 10:25. Hain zuzen
San Bertolameuk estropada erdian markatutako kronoa. Ez da hori seinale ona, Ibon? Seinale oso kaskarra. Batetik horrek esan nahi du, estropada ez dela egiten ari. Itxur oso egia ziermena, ikusi besterik ez dago ondoko kaleko San Pedro eta Kaiku nola alde egin dion. Baina bukara jakingo dugu datu alarri bili, horrengo txandontan aizeak horea egin izan alarri bili. Eta Kaikuk tartea, ui, zabaldu eta nola, eh? Orain. Begira, Ziabogan bederatzi ziren, San Pedroren aurretik orain, amairu. Hori da. Eta normalean lanerditan dagoen betaja, bukaeran hori pikoiztea horrelakoak direnean, 20 segundutik gora eta joatea zarritzeko izaten. Aurretik doana, hazi egiten delako, eta orain San Pedrok pixka bat bere egitea oso normala izango. Berriro ere, begira izaren alde jarri, eta bizkaitarrak erritmoa nabarmen, zarrituta, hori da. Hoita mesortzi palan, orain ere, kanpo. Zer, aprobetxatu egin behar dago. Arraunen ere, txukun pala garbi ateraz. Talen esan duzuna, eta beti aipatzen duguna. Bada espadan, bate daki gero, horrezko txandaren garaian zer nolako haize boladak izango diren, eta krono hon bat markatu, eta erne. Gogoan dut hemen artean arraunlari moduan, lehenbiziko txandatik, edo bigarren txandatik, ez dut horitzen, txanda irabazi, haize aldaketa ikeragarria, piperrik ibiltzen ez ginen urte batean, eta bandera, no? Horrelako eguneak aprobetxatu egin behar dira. Bueno, San Pedro eta Tiranen arteko hori, Ibon, ez dago erabakita. Ez dago erabakita, eta azkeneko minutuetan Tiran San Pedro hori ahontal hori janez pixkanaka, lau bost segunduan, horren eutxiko balio, ziagogatik irten arte bintza. Porturekin ziermena motelago, esan dugu, konparaketa eginda, baina errekuperatzen ari da ziermena, orain. Iaia porturen denbora markatzen. Eta Kaiku eta Kaboren artean, lehen txanda etxeko traineroak irabazi du Kabo, ba orain Kaiku 10 segundu bizkorra godoa. Horria, lau segundu zituen balizan. Ez, Kaiku orain ari da, Referentziak eta zabaltzen. Libia ere, erritmoa, igota, eta mesortzi palan. Eira, patroiak zelan, zuzen eramaten. Adi, joan behar dut hor patroiek. Espainia bestalde lasai, bere ontzian. Hori da. Momentuz, guztiak bere kalea mantenduz. Atzo ikusi genuen celebrea, Mikele. 12 traineruak, guztiak, estribor eratoria zero kalera. Horre, bera kadirazten du, atzo zertzegoen. Nahi, horla bote prontoan lehenbiziko txanda ikusita eta bigarren hau, ez dirudi laugarrena, atzo kabezin txarra denek, ez dirudi. Gero galdetuko dugu. Bueno, Portugaletek laugarren goti bukatzea erabaki du, ez? Eta ez du galdu, azkeneko luzean, eh? Irabazi, agian, segundu ere. Pare bat segundu hor jandizkio eta. Kaiku, errenta geroz eta undiagoa. 9 segundu txanda honetan San Pedro hori lan erditan eta orain 16ra igo da errenta hori. Kaiku, orain dik banderarik ez, liga hasieran lau hautagaien multzo hortan sartzen genuen, baina nik uste dut urte osoan zehar, begizia harka zaindu beharreko taldea izango dela, banderien borroka horretarako, eta ez zait iruditzen, banderarik irabazi gabe joango denik. Rotaziotarako aukera gutxiago du, Jose Luis Kortak, orain gainera Gentzak min hartu duelarik, ba gutxiago. Hori da. Eta niri iruditzen zait, beste urte tamaino, kuadrilea, hain indartsua ez duen. Mugatuagoa. Mugatuagoa, aldatzerakoan eta batez ere. Bueno, ba hor da, Kaiku, 14:47, Kabok lehen markaturikoan da, 14:48. Hirugarren luze ona, Kaiku, Haundia bezala, puskatu, behar denean, puskatu egin. Han San Pedro. San Pedro, 15:03. Gira, atera ezinik San Pedro ziago batek. Karo? Tiranek 15:08. Aizeak ustez, behar den bezala zuzentzen? Hemen zierbena. Deportiva, 14:47 para Kaiku.
Ahora mismo el mejor tiempo ahí sería el de Calcio, segundo sería el de Pablo, tercero San Pedro, cuarto Final, quinto sería Sintero, por finalmente a continuación que sería sexto, Hierba, que va a ser de momento el segundo mejor tiempo, y San Antonio de Mira, el octavo, tenemos 5:31, los 5:25 de Hierba, los 5:23 de Fortuna Vete, 5:27 de Sintero, 5:08 de Final. 15-0 se mueve mucho por el viento. Pone y dice si nos vamos para atrás. Por delante, San Pedro a 17 segundos, a 23 Ibai de la tercera posición, y Ciérgano 41 segundos en la tercera posición. Recorremos el tiempo de cabo en la meta, 20:27:47, y viene de Taiko la segunda y tercera Ibai de la segunda inferior. Y es otro muy sacado que está sacando San Pedro. De hecho, a 5 segundos ha hecho la tercera mirada. 700 metros para meta. Taiko, San Pedro, 19, Tirana, 24, Firman a 42. Irán a 25, izquierdan a 44. Rosalia, 400 metros. 18, 20 kilómetros hora, la fuerza del viento. 400 metros ahora mismo. Menos ya de 400 metros, sigue Taiko, 21 segundos San Pedro, a 26 finales, y a 45, sigue Thank you.
San Pedro un mejor tiempo que Milán, pero no mejor tiempo que todo, porque tiene la segunda fase de los jugadores. Aislada 46-46, el tiempo 20-55-47, espera el tiempo 45 segundos tras como primer de media del campo. Portugal, Liga no ha mejorado incluso la próxima vez. 20-55, por una vez que sirvan a 20-50 y se la traería 21-10. Por favor, las cuatro marcas y la última tanda, por favor, que se vayan acercando ya a la línea de salida. Por lo tanto, ahora mismo, con mucho que no se lanzado, 20-04-04, mejor tiempo para Caixa. 20-07-45, segundo mejor tiempo para Pablo La Cruz. 20-27-73, con centésimas, mejor mejor tiempo para San Pedro. 20-28-58, cuarto mejor tiempo para Pedro, con la Para la primera y después vamos a la segunda.
A cuarta, la última prueba que se va a disputar la comunidad de Torrelavega. Vemos que en esta última tanda son las cuatro embarcaciones que hayan hecho las pasadas por las plazas y la partida. Quitando el día y la ciudad para mí. A los cuatro bailamos la Riga y hoy por este orden en cuanto a ubicación de radio. La plaza de por favor, ese dinero que está acercándose al campo de regatas, por favor, deténgase. Ese dinero, por favor, deténgase. Continúa la línea,
Berreun metro pasatxo. Eta badirudi gure audio gora berak zuzentzen ari direla hemen. Galiziako Telebistako lakideak urbildu zaizkigu. Eta guk behintzat gauzak garbiago ditugu orain. Retornoa ere bai. Eta Euskal Herritik kontroleko lagunok ea birkonfirmatzen diguzuen. Normaltasun egoerara itzuli garela jadanik. Hondarribiak, Azkarrago doa trainiru hori, gainerako irura baino. Lau segundu ordei bairi, bost hori hori. Hene, bentaja ikera garri iruditzen zen. Harri garria Hondarribiak lortutakoa. Zo lehenbiziko luzean geratu egin ziren. Ea ba, ziaboketan. Aurrez Kabok eta Kaikuk lau eta hogeita hamalaukoa markatu dute, eta begira, sei azpitik Hondarribia, lau eta hogeita zortzi. Haze ziabokak, lau traineruek. Harri Urdaibai zertxo baita errekuperatu da. Eta San Juan ematen du izan dela irtera hortan atzetik abiatu dena. Hala ere, San Juan bera ere, Kau eta Kaiku baino bi segundu bizkorrago. Eta maniobran, Hondarribiak Urdaibairi iru, orain Urdaibai eta hori bost ibon. Bai, Hondarribiak hor maniobra eta maniobra ondorenean, zerbait oso ondo egin izango du. Hor beste pare bat segundu, sartu dizkie San Juani eta Urdaibairi. Eta ea orain, aiziaren alde, azkarrago joan den trenerua, nola moldatzen den, barruka. Lehen ere esan dugu, zeharo aldatzen da, arraunketa, baldintzak, egoerak, txipa aldatu behar da, berriro ere arraunketa hartu egin behar da, kontzentratu eta lanerako pronto. Orain San Juan, Mikel, atzeratzen eta lehenbiziko kale hortatik asko sufritzen. Eta iruditzen zait begira, Urdaibaik pixka bat estribordera jo duela. Aizea, Ibon, aizea, begira ze kolpeak. Berrogeita bat kilometro. Bai, baina Kaiku urruti, Kaiku, Hondarribi baino, amabi motelago. Orezko txandako guztien atzetik, bizpairu segundu bizkorrago. Txandako azkena San Juan, Kaiku urekin konparatuta eta Kaborekin ere konparaketa eginda. Estropada puntu honetan, bi traineru errenta hundia. Zazpi segundo. Hondarribia. Eira eran gartzen ari zaio. Aukera, estropada Hondarribiari. Eta dirudienez ez, ikusi egiten dugu. Kanpora oso ondo eta barrurera ere arraunketa hartu eta moldatzen ari dira. Orain Urdaibaik hori aurre hartu dira. Begira aurrea, ezen isegidan Urdaibaik ere. Ia geratu ere egin gabe, burkadarik eman gabe. Eta gorraitzaki ondiri. Normalean titularra diren gizon garrantzitsu batzuk kanpoan ditu ba gaur Hondarribiak, eta hala ere begira. Ze kuadrilla polita eta orekatua lortu duen aurten orbainan oso. Urte osoan zehar ari da egiten. Gutxien egin dituen aldaketak azte bukara bakarren uste dut bostu izan direla, hori barneratu da dukate, begira epailea. Urdaibai estriborrera bidaliz, lehen iruditu zaigu. Ba, lehenbiziko kalera jo duela, Gorkaran berrik begira pingan nire hori eusten. Bandera urdina. Ara! Urdaibairi. Hau ez du, gehi egiten ikusten, Begira aurre horretik bai dator, begira. San Juanen aurre horretik. Horrez zira ba apartean bitaren eruak. Urrengoan, iru segunduko zigorra izango du. Nabarmen dator. Begiz ari dela, orain bai. Orain Gorkak zuzendu egin du eta baborrera jodu. Da, beharko? Bai, beharko zuzendu, bestela iru segunduko galera. Bai, babesa aprobetsatze aldera.
ez dira horrega jo, Urdai baik. Eta, espaliak horretarako daude, ez da? Bosei segundu, hortantzan, Hondarribik Urdai behiri, Orio sortzira, San Juan amabi amairura, Ibon. Bai, bai, Hondarribiak bere horretan dira. Horre palia ebili da, askotan egurra ematen diegu, Mikel, baina ondo egiten direnean gauzak, uste dut, esan egin behar dela. Bandera ateratzen gutxitan ikusi dugu, askotan zer egiten dute, ba, bat baurrera bidali eta beste estriborrera. Txuri astindu, txuri astindu behin eta berriz. Urdei behari egin ziona kontxan, aurten, aurtengo Donostian jokatu zen estropadan, hori okira bazi zuen hartan, laugarren kaletik eta bere estriborrera bidali. Ondo epaile. Kolore aldaketak, ederki aldatzen du baita ere patroiaren burua, eh? Hori da, begira. Kontak. Erne, erne. Segituan. Eta horren izan dezagun, Urdei bai, Hondarribiaren abiadura berean datorra. Jaun Andreo, benetan mamitsua doa gaurko lehia ere, Kaiku, bigarren txandako azkarrena, orain Hondarribi baino 16 segundu motelago, esan dugu goxatu ote duen aizea pixka bat bera, naiz eta ufada indartxu batzuk izan, badirudi baietz. Iragarpenak ere hori zion, joera aizea guztekoa eta goxatzeko izango zuela aizeak, eta galanta bai ikusi ditugu arraun estropadetan, baina ez zait iruditzen gaur bandera hirugarren txanda honetatik kanpo dagoen. Ea ba Jaun Andreo. Polita doa, Hondarribik Urdaibairi 7, hori ez da urruti, San Juan bai. San Juan bai, atzera. San Juan lehen kaletik atzean geratu da. Bere garaian aurrenengo txandan eta hor errekuperatu ditu bakabok adibidez, baina hemen, segundu batzuk. Eskolera muturrontan, baina... Hor da Hondarribia. Lan erditan Kaikuk 9:47koa markatu du. Ligako lidera orain. Hor da ama Guadalupeko atrainerua. Gaukarri hona horretik. Egira maniorra zeharri guzien. 9:40. 17 segundu bizkorrago. 16:17 eunenekoa gaztertuz, Kaiku baino. Urdai bai bigarren, handa hori hogero. Bi traineruak, horia eta urdina hor, balizan ikusita eta eta kontuan hartuta, lehenbiziko luzean hola aldegin duen begira. Beste segundu bat, sartu die bai Urdai bai, eta bai hori hori. Horre, errepikapena, Hondarribia, Jaun Andreok. Hondarribiak Urdai behiri, 8 orain maniobra ostean, hori 10, San Juani 18. Berde kolore hartzen ari da. Eta berriro hementxe dago bandera, hori da, berdea leno, Kaikutarena izan da bigarren txandan. Orain berde argiagoa Hondarribiarena, ama Guadalupeko atraineruaren zat gaurkoa, ligako 7. Garaipena litzateke. 11 estropadatan Ibon, 7 irabaztea. Ikaragarria litzate. Ikaragarria. Esan, erraz, esaten ditugu kontuak eta datuak, baina horratzean, lana dago galanki. Gaur ere 6 aldaketa eginda. Atzore, estorpa esan genuen, ona egintzula, banderaren saririk ez, baina hori gandik 6 segundora. Eta, begira, nik uste dut. Okerra hondirik ez bada, eta batez ere talde honek zerbait erakutsi badu, beti esaten duga, fidagarritasuna erakutsi du. Eta oso gutxitan utxe egiten duela. Lan erditako zailkapena Jaun Andreok eta erreferentziak gora Hondarribik Urdai behiri iru ontzi, iru traineru, 9 segundu. Estropada ere muan, batetik bestera, ere, ibiltzeko aukera irabazi du, Hondarribiak dagoeneko, nahikoa distantzia baduelako, eta ea orain, Urdai behi eta hori horren artean. Hori Hondarribiaren mesedetarako izango litzateke. Hondarribiak gaur estropada aurretik Urdaibai baino 12 puntu gehiagoren jabe zen. Eta gaur besteren bat sartzen badio, ba tarte oso aipagarria litzateke hori liga garaipenari begira. Begira, Ba ez zaten nola bukatzen dute. Begira Castrillonak izan da nola ekartzen duen arrauna. Hauek ere, bigarren txandan aritu diren ontzia bezala, eta lehen bizikoan, kanpora biziago. Tamazazpi pala aterdian, Hondarribia. Tartea gora doa, 10 segundu ere bai. Honek ikiragarrizko konfiantza, eman behar diabe. Hondarribiak berez konfiantza asko egiten duen hortan, talde gehienek maila honetan. Hau behi, Mikel, etzait iruditzen gaur, utxe egingo dutenik.
gutxitan ikusi ditugu. Harrigarria litzateke, horrelako errentaren jabe izan eta gero. Ez Hondarribia bakarrik, Orio bat, Urdei bai, Kaiku bat, Orezko txandan. Amabigarren minutu terria bete denean olako bentajarekin utxe egiten gaurko baldintzekin, hemen poparerik eta hemen ez dago atzera bultarik egiteko moduko olaturik. Kaiku eta San Juanen artean, Kaiku orain jabe, laugarren postuaren jabe litzateke. Lau bost segundu bizkorrago dator San Juanekin konparatuz. Eta hori eta Urdei baren arteko, hortxe, eh? Hori zabali da gora ni. Iru segundoan. Oriotarrek, ritmo aldetik eta. Iru zetai izaren alde hauek ere, hori baino biziago, hariko direla. Hoita mazazpi pala pasata, Oriotarrek. Eta lan erditan, Hondarribiko Urdei behiri zazpi sortzi, orain amaika. Izaren alde berriro ere, errenta zabaltzen. Lehen korrik eta presak aipatu ditugu aldaketak, gaur estribo rankean, zate baterako Inigo Zagartzazu, atzo zertzaldai. Asier Portazek atzo jai egin zuen gaur, maztozta baborrean. Egia zu baina, tirugarren toztara ekarri du eta manes aldai lehorrean utzi. Eta aurten etorri diren bi mutilak, Alde Zudabe eta Jur Girurita goiena, bi estropada jokatuta eta entrenatzaileari ba, gauzak oso zel jartzen. Erakusten hor daudela. Usurbildarra, Udabe, beti, espalda bahorretik, baina Jurgi, Mikel Orbaina nozeko, komodin moduan darabil, laugarren tozan, irugarrengoan, bigarrengoan, mazta tozan gaur, bosgarrengoan ere ikusi dugu, eta bueno, hauek ere, beraien gandik espero zen hori ematen taldeari. Amabi segunduko errentarekin ekingo dio maniobrari Ama Guadalupekoa traineruak. Hori da hori, estropada egiten ari direna. Amalau eta berrogeita zazpi kaikurena begira, amalau eta hogeita bederatzi. Batxikitzen ari dira, ez da horren denbora. Amazazpi segundu bizkorrago. Eta hor begira, horra izolatu petrala eta zikina dago. Urdai baik amalau eta berrogei. Oriok amalau eta berrogeita iru. Eta San Juan darrak Kaikuren atzetik amalau eta berrogeita amairu. Kaikuk amalau eta berrogeita zazpikoa markatu du. Amabi segundu jaun andreok. Lau traineru Hondarribiak Urdai behiri. Hori hori amasei segundu San Juani hogeita zazpi. Hemen maniobra berriro. Ibon. Bai, hor Gonzalo Carrillo nikusi dugu berriro ere, bila buska eta sartu atera eta momentu ikusi arte. Carrillo nere Hondarribitarrak egurrezko espaldiatzeko arraunarekin. Fermiotarrak berriz, begira hor Zulaikak, fibrazko arrauna eta eskerrezkoa apoiatzeko orkerter moduko bat. Hori ere orain dela dozena urte ateratako berrikuntza moduan. Eta San Juan darrak lehenbiziko kaletik sufritzen, eh? Preixo do kanpo gaur, izan digu, lehenbiziko kaletik, ez du horrela ez izan digu, ez dugu maite lehenbiziko kalea eta gaur gehiegi ez dira ibiltzen ari lehenbiziko kale hortatik. Eta tartea gora. Tartea gora. Hori jo estriborrera torria. Bai, baina 18 segunduko atzerapenarekin da orain, eh? Bai. Hor zelkapena, hirugarren ziabogako denbora sortarekin. Eta egia esan, garbi, bandera ondarri biradoa. Eskotan aipatzen ditugu, Mikel, kale aldaketak, orain Oriok egin duena, lehen Urdei bai bigarren kalera torri da. Eta laugarren luzean, orain ikusten dugu trenioa, oso gutxitan ikusten dugu gehiagitan ez behintzat, kale zaldatzen. Nik uste dute Amunarrizek, Orbañano zen normalean erabakitzen dutela, joera behintzat, kalea mantentzeko izaten. Aitze ufade, indartsuak berriro. Amalau segundu. Azken ziabogan amar ziren, Ibon. Bai. Gora, hasi eta buka. Aizearen alde eta aizearen aurka. Gaur hobeto dabil Hondarribia. Keragarrizko nagusitasuna. Erakusten hasi dira eta alarre bili. Gaur zazpigarren bandera hau izatea, abantaila handiena lortzen dute. Seitik lau gintzat, bi segundu azpitik ibili dira. Baina beno, estropadak bukatu egin behar dira, eh? Raberiak ere gertatzen dira, askotan. Bona, askotan edo. Tarteka, batzutan. Hor esate batera gor, hanketako tozta bat puzkatzea edo hori izaten da txarra. Horain larria litzateke, bai noski.
Ala ere, Urdaibai Orio baino lau bat segundu bizkorrago, hiru lau bizkorrago, hortxe. Eta San Juan urruti. Hasieratik geratu da gaur, eh? Josebaren taldea. Hala ere, San Juan behinineko zelkapenean bosgarren alitzateke, eh? Urruti bai, horrezko txandan. Eta San Pedro taren aurretik. Eta San Pedro horren aurretik. Eta lehia zen hortan. Begira, makur-makur egin da. Ingalilioari helduz, Joseba Munarriz. Hirugarren kaletik sartuko dago. Eta hori joke errekuperatu dio Urdaibairi zerbait, segunduren bat. Eta erakustaldia ematen Hondarribia. Gaur lehen korrekata presak. Iako itzetxe berria hor, begira. Errazti gaur barruan. Eh? Azkeneko ketxoko estropa jokatu zuen. Pasaian ere barruan izan zen. Aurten estropa da askotan aritzen dio, aginarrari. Kanpotan geratzea. Estropada undia egiten ari dira Hondarribiarrak. Ama Guadalupekoa nagusi Boiroko 25. Bandera honetan. 11. Jardunaldia da eta 7. Bandera irabaziko du gaur Orbañano zen taldea. Hori da nagusitzea ligan. Zenen gozo ikusten genuen Hondarribia. Eta ordei behir, bai, orain jarra honen ikusi, eta irudia ikusita bakarrik. Da, hori o, bi segundurare urbildu daune batez, eh? Bigarren postua guztiz erabakita, ez dago. Ordei bai, bigarren kaletik sartuko da. Bere kaletik. Bere kaletik. Hori jo, hori jo, etorri da pixka bat irugarren gora, ez da, Ibon? Hori da, San Juanek lehenbiziko kaleari heldu dio, zerora, sartu gabe. Zanik uste dut, hori hori nahi kolan izango duela. Bai, orain berriro joan da, Bermeotarren kuadrilla. Nagusi, Erne Garbi Hondarribia nagusi. 7. Bandera hemen, Arousa itxasadarrean, Ama Guadalupekoa traineruaren za. Eta izi honekin, 19 eta 40 pasatxo, hortxe biliko dut. Denbora da, eh? Zorionak Hondarribia! Hori erakustaldia gaurkoa! 19 eta 40! Gaurko giroarekin. Urdai bai azkenean, Garbi bigarren, bai Bermeotarrak, tarte 13. 19 eta 45! Orio 18-ra, 20-0-0, kaiku baino 4 segundu bizkorrago. Eta hemen dator orain, Pasai Donibaneko ontzia, bai San Juan, ia 23 segundura, eta zailkapenean, 5. Gogoratu Kabo eta San Pedroren artean eunekoak bakarrik izan direla, eta hor da, Joseba Munarriz banaka-banaka, bere mutilak bezarkatuz, zoriona merezi dute bai, gaurko erakustaldiaren ostean, Ibon. Bai, bai, hasi eta buka, eh? Hasi eta buka, inungo aitzekiari gabeko estropada, eta 6 aldaketa eginda. Horrek esan edo trenerua. Ba, aurten askotan esaten ari garena. Asko biltzen ari dela, nik uste dut iaz taldera etorri ziren sartu zituzten gazte horiek aurten aurrera pausu egin dutela, Zagartazu bat, Gutzbilo bat, Beñategiazu bat, eta hori eta horretako eskarmentu eta ofizio badago, eta bueno, liga era jartzen ari zaie, aldeko. Eta oso garaipen garbia, distantzi txikiarekin bandera asko erabaki dira, baina gaur 13 segundu, Hondarribik Urdaibairi, eta hori 18. 4. kaiku gaurko zelkapenean, 22 segundura zestaoarrak, eta gero San Juan 5, 6. Kabo, 7. San Pedro, 8. Tiran, eta azken lautokitan Astillero, Zierbena, Portugalete eta San Bertolameu. Eta hor aizearen bataz bestekoa, 23. Lehenengo txandan, 26. 27. 3. Bueno, bataz bestekoa hor da, estadistikak eta informatikak ez ditugu hankaz gora botako, baina ez dakit ba. Bigarren txandan baldintzak kaskarragotan ez ote diren ibili. Bai, niretzat bai. Joera gozatzera izan da. Orain ez dira ikusten. Gara lehen ikusten genuen, bueno, katxoia zuri ikusten genuen, alakorik gozatzen ari da. Hemen da zelkapena. Eta Hondarribiak kolpean mandu mai gainean. Eta nolakoa gainera. Bueltako bidai lasaia egingo dute. Hauek
Etxeruntz eta gero Zarautzera, inoiz irabazi ez duten hori irabaztera, Ibon. Hori da, aurreko batean, Frantzisekin hitz egiten, eta ondela zion, bueno, 2014an liga irabazi genuen. 2013an kontxakoa, 2012an Espainiako txapelketa. Aurten, eta nire, aurten Zarauzkoa, uraxe falta duzue, zuen erakusleioetan, zuen bitrinetan. Kabokoak hor, zalen txalo sorta eskertzen baita ere. Eta Hondarribiarrek gaur usta ikaragarria bildu dute. Eta Urdaibairi, Mikel, beste puntu bat gehiago, atzo beste bat atera zioten, azte bukaera oso, na, Bi estorpada gutxiago falta dira liga bukatzeko, eta... Baina mairu. Ustilalean zekarten bentaja hori, bi puntuan areagotu dute. Eunda hogeita lau Hondarribiak, Urdaibaik, eunda amaika hori jok, eun, talaro gaita bostekin, San Juan eta Kaiku. Hauek ere berdinduta, etorri ziren moduan. Burka polita dago hor ere. Tazpik aldetik, bek aldetik, amaika garren Portugalete hogeita bat punturekin, Samerto Lameuk, amalau, zazpi puntuko tartea bien artean. Eta Hondarribiarrak bere ala hurbilduko dira, agintarien ontzira, eta patroiei buruzko datuak ez dizkigute eskaini, baina irakoitzen abantaila gaindiezina zen, bost puntuko tartearekin ekin diolako gaurkoari, beraz, irakoitzere hurbilduko da, Lakaixak patroik onenari eskaintzen duen sari horretan buruan delako, ba, elastikoaren bila. Zailkapena, oso adierazgarria. Amaika estropada jokatu dira, Ibon, eta hor da tartea. Amairu puntu Hondarribiak Urdaibairi, garaipenetan Hondarribiak zazpi, Urdaibaik bi, hori jok bi. Hori da, Hondarribiaren emaitzari kaskarrena, bosgarrena izan zen, oker espanago nojako estropadan, eta oso erregularra, gauzak ligan oso ondo egiten ari dina, eta orain, zugu esan moduan, Mikel, banik uste dut bizita haundi geratzen direla, edo beste baino haundiago, batetik Kontxa, nola ez, eta bestetik Zarauzko estropada. Herriko estropada ere, falta dute, Hondarribikoa, gurearen eko dute. Bai, noski, bai, noski. Oitabian izango da hori, larun bata, agustuak oitabi, Zarauzkoaren ostea. Hemen, patroien zelkapena nola dugun orain, Irakoitze Etxeberriak bi bildu ditu, hori da. Eta Zurinaga hamarrekin zen, eta horrelaxe da, eta benetan errenta handiaren jabe da, Irakoitze Etxeberria, elastiko txuria horregaitik, berarentzat, eta orain ere hurbiltzen ari da. Amunarri ziru, Mikel, gaur, Iban Gomez eta Kastañedori bat, eta Irakoitzei bi. Bueno, urruti zen zelkapenean Amunarriz, eta begira gaur. Irakoitze Etxeberri egoko da. Eta gero hurbilduko dira Hondarribiarrak Boiroko 25. bandera jasotzera. Eta noski, liderraren elastikoa ere bai. Patroiarentzat, Joseba Amunarrizentzat. No? Hor, ez da ekipa. Gora beratxoren bat badute. Hori jotarrek eta... Protokoloa izango da. Edo ez aldetik joan beharra edo... Bai. Normalean... Txopa aldetik. Normalean ez, beti aurren ahumaten dute eta gero bandera. Ez, maniobratxoa egiten ari dira bestaldetik urbiltzeko. Bestaldetik joateko akaso. Hala dirudi. Eguzkia orain, hemen. Egun aizetxua izan dugu. Arousa itxasadarrean. Boiron, Cabo da Cruzen etxean. Cabo da Cruz Boiroko auzoa da. Kaile derrenen, batea mordo bat. Arousa itxasadarrean 2005 gora dira. Pentsa ezazue. Batzuk toksina dela eta itxita. Hori da, bila beten, batea asko geldirik omen daude. Poligonotan kokatzen dituzte eta poligono batzuk itxita. Xuntako zuzendaritzak horrela erabakita eta dirudienez alga kontua dela eta hortxe etortzen omen da toksina eta pasa arte, bero aldi hauek eta seguruenik gero bere onera etorriko dela egoera. Baina galera handi arrantzaletzat. Bere ala, Hondarribiarrak etorriko dira, bandera hartzera. Horra Irakoitz. Horantxe ari zaizkie. Horriatearen bezaldean, kanoaren bezaldean.
Estriborreko alderdian orain txaria jazten. Ondarri biharrak, ba, berrogeita bar bat metrora, hortxe zain daude. Bada, jendea, kano horta. Bai. Bila, Hor, txalpe bila. Hor da, Irakoitz. Patroien zelkapenean nagusi. Horein autobusan sartu, eta 8:09 orduko bidaia bueltan. Oriotarrak autobusan etorri dira. San Pedro tarrak eta ondarri biarrak, egazkinez. Baina, bueno, azte burua oriotarrena, bandera bat eskutu. Bandera batekin, ederki, demoraldiko bigarrena irabazita. Eta gaur hirugarren postua. Hortxe finkatzen ari da, Liga ziren 6. Eta 7. Bakarren bat ere batzen orain ez orain. Irabazi ez bada 2. 3. Hori eskatu behar zaie. Borrokan egon nahi duten taldeei hori eskatu behar zaie. Asmatzen zenean ez erortzea zeharo bintzen. Zelkapenean. Eta orain Hondarribia hurbilduko da. Badatoz, jadanik. Agintarien ontzira. Ea ba. Hor dira hori jotarrak. Eta Hondarribia badato. Hurbiltzen ari da. Ama Guadalupeko atrainerua. Elastiko horia Joseba Munarri zentzan lehenengoz. Ero, txapela, Garagardo botila erraldoia, dirua, eta bandera. Mari Ezkurrena, Nafarra ere. Gari Uranga, Zauztik etorria, Radio Urbiru eta behina, Zapela Zuriz, Zagartzazo, eta Kastrilion. Alda, ianaia gaur horrezkoen tostan, Inigo Bertiz ere, kanpoan, eta... Hor pixkanak errelego ari da gertatzen, Bai. Bertiz, Osertzaldai, alakoak pixkanaka, pixkanaka. Lehorrean gero eta gehiagotan ikusten ditugu. Eta beste datu bat, orain arteko zenbaki guztiak birkonfirmatzeko. Lau luzeetan Hondarribia izan da azkarren. Horren aurrean ez dago zer esanik. Eta gero beste bat, askotan kalei eta bueno, aitzakia edo errua edo arrazoia izaten da, kalea, gaur, onduan, urdei behin eman du. Astri, ba horretik, teran, eta gero hori jo, karren ondotik gunda, eta... Hortxe daba. Garbi garaipen. Elastiko horia. Joseba Munarri zentza. Tandu eza jauna ligako presidentea. Lasai eta pozik txaloka. Eta balizak ondo gaur, Mikel? Oso ondo. Atzo ere bai. Atzo balizaren aitzak erik alako aizek. Topografoekin, aligin berezia egin omen dute asteburu honetan. Galiziako bi antolatzaileek eta antzeman da. Hori askotan hemen erabiltzen duten sistema berezi hori dela eta. Mugitu egiten dira, eta lortatik ondo aizea hondiekin eta ondo ez, behar den bezala. Hor, Garagaldo botila erraldoia. Aldituen da nazi pristin duko ditu, barruan eta kanpoan. Trenerio azikin du. Horra, Karrion, etzo jai hartuta edo harra honean egin gabe. Eta horren bandera. Garagardo zetetako eskua luzatu dio, herriko alkateari. 25. Bandera. Oiroko 25. Jaun Andreok. Hondarribia irabazi du. Nola gainera. Hor da Munarriz bandera astintzen. Sorionak Hondarribia. Hau da hau nagusitasuna liga honetan. Maikati, 7. Nik uste dut liga hasieran. Espero genuen, aurrean nola ez ibiliko zela eta ekainean ikeragarrizko garaipena lortu zituen batez ere erraz edo gainerakoak baino nabarmen hobeto zegoelako orduan eta begira hor emaitza honenak izan ez dituzten garaian jende hasi da Hondarribia jaitsen ari ote den beste sotenari niri ez zait iruditzen Hondarribia azken azkenan jaitsenik beste gora egin dutela bai eta gaur hori konfirmatu egin dute orain liga oso indartzu Hondarribiarrek esango dute bueno txapelketetan, berme aurretik. Bai Euskadiko txapelketan, baita ere Espainiako txapelketan, baina ligan erakusten ari diren nagusitasuna ikaragarria izan. Ordua,
Joseba Amunarriz. Txopara. Hori da. Tarraunak altxatzea besterik ez dute falta orain. Agintze postura, eh? Ligako nagusi. Alberri nore agintzera. Joseba lana, agintzea lana. Ondo agintzea ez da berriz izaten, eh? Hor diraba. Hondarribiarrak. Eta gure emanaldiari bukaera eman aurretik, bai, Hondarribiko protagonista bat dugun kamara aurrean zuei azalpen batzuk emateko. Oraintxe Toletetatik Arraunak atera eta gora Arraunak. Zorionak Hondarribia, aurrera Ibon Francis González Etxabarririk. Harrerarik izango alda gaur Hondarribian? Bai, noski, gainera atzo gure bigarren trenerak ere bandera erabasi zuen, beraz bi taldentzat harrera egingo dugu. Ederki da, Frantxi, zorionak berri hori eta eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuei. Zorionak, ba, Hondarribiako Arraun Elkarteari, nolako garaipena gaur gogoratu, Hondarribia nagusi hemen Boiron, 13 segundo sartu dizke Urdaibairi, hori jori, 18 eta Kaiku izan da laugarrena, 22 segunduko atzerapenarekin. Bueno, Ibon, Galiziko buelta kukatu dira, aurtengoari dagokionez. Urrengoa, Zarauzko ikurrina izango du. Zarauzko ikurrina, eta niri bintzat esatea bakarrik, posa edo zirrara edo zerbait berezia ematen dit, iruditzen zait. Gainerako estropada guztiei errespetua mantenduz, noski, Ligako estropadarik onena, bi jardunaldietara, bete-beteko itsasoa, ea giroak pixka bat laguntzen digun, eta horrelakorik baldin bada ikuskizun aparte ikusteko moduan izango gara. Eta, bueno, Liga galdutzat edo aparteko helbururik ez duten taldeek Zarautzen beti nahi dute estropada ona egin. Ikurrina bera urteko helburutako bat baita. Eta gainera Euskotren Ligaren amaierare bai Zarautzen, eta hori ere pilpilean dago, San Juan, Zumaia ikusiko dugu. Atzo Ibaikak irabazita, sartu da gerra hortan. Hori da. Ederki ba, ikusentzuleok, barkatu emanaldian zehar izandako audio gora beratxo hoiek pixka bat zipristin dutelako gaurko emanaldia. Eta bagoaz, eskerrik asko gurekin izan zareten guztioi eta hurrengora arte.